Itxasargia dantzataldea 74an sortu zen eta lehenbiziko ekitaldi publikoa 75ko maiatzean egin zuen. Geroztik 60 urte pasa dituzte dantzan badira batzuk. Eta gurekin ditugu bi dantzari. Irune de la Maza eta Nerea Zamakona. Kaixo! Kaixo! Ongi etorri. Bueno, arratzaldeon bai bikote. Aizu, Nerea, esan dugu, ezta? Zuen dantzataldea nola sortu zen, konta iguzuzu behar bada detaile gehiagorekin? Ba, hori, 1994 urtean, Getxoko Andramariko auzoko lagun batzuk elkartu ziren, eta dantza talde bat sortzeko asmoarekin ez, baina irakasle bat falta zitzaien. Orduan, beste ondokorriko Paulin hori deitu zioten, eta Paulinok ematen zituen Euskal Dantza saioak, ez? Lehen esatzen zuten Zuazo tabernan, gaur egun ez dagoena, eta gaur egun arte. Bai, Irune, zuek hasieratik ez zaudete noski, zuek noiz sartu zineten? Ba, bitu, lehen elkarrekin etorri gara eta hori kalkulatzen eta ni 5 urterekin hasi nintzen, da 25 urte eramatzate dantza taldean. Orduan, bizitza oso. Bizitza guztia. Eta nolako dantzak egiten dituzu, zein da zuen estiloa esan baditeke? Ba, Euskal dantzak. Bai, Getxoko Andramariko dantza talde bakarra gara, Euskal dantzak egite ditugunak. Nerea, zu ere, 5 urtekin edo txiki-txikitan hasiko Bai, hori da, ziren? eta orain 23 urte ditut, ba, hori, kalkulatu. Bizitza guztia. Eta nolaten iritsi zineten dantza taldera, Irune? Ba, nik uste dut, auzoan zegoen dantza taldea zen, familiak ezagutzen zuena, baina nik adibidez familian ez daukate dantzaririk. Eta hor, ikastolan beste batzuen artean, batzuk joango zirela eta amak galdetu zian, eta nik baiezko eman nion, eta hortik gaur arte. Nerea, eta zuek diozu azken finean, zuentzat egunerokotasunean sartu den zerbait dela dantza taldea, ezta? Bai, hori da, gu azken finean hori txikitatik hasi gara dantza taldean, orduan guretzako egun astelen eta asteazkenero hor gaude, orduan betidanik sartu zaigu hor barruan euskal dantzen hori, ez dakite esan zan. Sentimendua ez dakitzelan, orduan jarraitzen dugu eta espero luzera izatea. Txikiak zinetela, hasi bat zineten ere orain helduen taldean egongo zarete noski? Nola euskazue taldeak antolatuta, Irune? Badago 4 urterekin hasten dira gure dantza taldean, orduan badude txikien 2 taldetxo, hor ertain batzuk ere, gero ostegunetan badude beste batzu nagusiagoak direnak, eta gero gure taldera pasatu egiten dira, helduon taldera. Baina horretaz gain gero ere badaude, astearte eta ostegunetan 2 talde oso potente ditugu, bere momentuan gurasoen artean sortu ziren talde batzuk izan ziren, dantza gustatzen zitzaien eta ensaiatu nahian eta hasi ziren duela urte batzuk eta hor jarraitze taldeari asko laguntzen digute baita ere. Eta gero badaukagu beste talde bat, asteburuetan ensaiatzen duena, eta izaten da, erromerietako dantzak ikasteko, zerotik ikasten dira urtero, eta beti dator norbait berria, ez? Normalean geldirik egoten direna dantza plazetan, ikasi nahi dutenak. Animatzeko. Eta hor askotan gertatzen da, ez? Beste kulturarlotan taula, irakasleen falta, ikasle hasi direnak, gero irakasle bezala jarraitzen dute, nola egiten duzu transmisio hori? Gure kasuan adibidez, gu txikitatik hori hasi ginen, eta arain Irune eta Biok elkarrekin gaude astelenetan txiki-txikienekin dantza saioak ematen, eta gero baude beste bi, hori gure taldeko beste bi ostegunetakoekin daudela dantza saioak ematen, bai. Irune, eta aldaketarik ikusten duzu zuek hasi zinetenetik? Bai, aldaketa asko, ez? Bai egituran, guk orain nabarmen eta gehien bat orain urte hurrenarekin bueltaka ibili garen gai bat generoarena da. Lehen, guk oso barneratuta izan dugu badirela neskentzako dantzak, butigentzako, eta ensaioak horrela egiten dituen baita ere. Banatuta eta gero mistoak ziren dantza horiek, orduan horretarako elkartzen ginen, ez? Gizartea badu aldatzen eta gu horretara moldatu behar gara eta horretan ari gira, ez? Oso barneratuta dauzkagu gauza batzuk, bai ikustea, ez? Dantza batzuk bakarrik mutiek dantzatzen dituztenak, edo beste batzuk neskak. Eta orain hasi gara, duela pare bat urte, bai txikienetatik dantza guztiak misto ensaioak mistoak egitera, eta horri buelta ematen ere, ez? Ez da erresa, baina hori da ikusten dugun nolan potenteena. Euskal dantzak, baina ez Euskal Herrian bakarrik, ez da? Ez. Kanpoan ere ibiltzen zarete? Bai, hori da, gu maiatzean egiten dugu herrien jaialdia deitzen diogun dantzaldia, eta horre egiten dugu
herrien elkartrukea. Orduan, urtearen arabera, etortzen dira, Portugalen egon gara, Irunek gehiago jakingo du. Bretañan, gero, duela urte nahiko tzoia batzuk Uruguaira ere salto egin zuten. Lituanian bai egon zineten. Lituanian baita ere. Bidaiak egin ditu. Eta pentsatzen dugu truke hoien bitartez asko ikasten dela, ez da? Bai, horre ikusten dugu munduan zelan antolatzen diren dantza taldeak, kultura ere da folklorea beste herrialde batzuetan zelan eramaten den, ez? Nabarmena izaten da, guri esaten duguten izaten da, Euskal Herrian dantza taldeak oso gazteak direla, ez? Gehienak, ez? Eta kanpora zoazenean gehiengo bat helduak izaten dira, nagusiak izaten dira. Hori egiten zaigu lan batzuetan apur bat, ez? Ez berdina, baina... Eta zuek gaur etorri zarete zuen urte hurrena ospatzera, gurekin elkarrekin partekatzera, 60 urte bete dituzuelako aurten, otsailean egin zenuten ospakizun nagusia, ez da? Bai, otsailak 23an egin genuen hasierako agurra ditu genion ekitaldia, eta bertan eman genion hasiera, aurkeztu genituen urtean zehar egingo ditugun ekitaldi desberdinak, eta ekintza desberdinak, eta horien artean urte hasieran egin genuen abesti bat, gero hori hasierako agurra eman genion danari, gero maiatzean egingo dugu urte zurde dantzaldia, partatuko dugula dantzataldeko danak, gero ekainak 22an egingo dugula kale girarraldoia, eta bukatzeko urte amaieran dokumental bat ari dira egiten gure historiaren inguruan, eta hori, aurkeztu. Gauza asko dituzu esku artean. Abestia aipatu duzu, ikusiko dugu, entzungo dugu abestia? Hau da zuen abestia. Nolako esperientzia izan da, hau? Oso ona, oso divertigarria. Soramena bai, momentu batzuetan. Azkenan guk ez dugu inoiz olakorik egin, eta bai umeak sartzea, eta letra egitea. Egun osoko grabaketa, goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00 arte. Luzea, baina, merezita eta... Zer zailagoa, dantza egitea, ala bestea? Gure kasuan uste dut abestea. Eskerrak baten batagoen hortik abesten dakiena, baina bestela, bai. Adibidez, ni, oinkari dantza taldearen herrikoa naiz, eta ikuskizun bat baina gehiago ikusi ditut, zuek emanaldia handiak egiten dituzunean, zuzeneko musika baliatzen duzu edo megafoniatik jasotzen da? Beitu hori da guretzako bereizgarri edo bai nahiko asimarratuta daukaguna dantza taldean, urte asko daramatzagu hori maiatzean nerea komentatu duen dantzaldia gure herrien jaialdia egiten, eta hor lehen ezten dugu musika zuzenekoa izateaz. Proposatzen diegunean dantza talde bati etortzeko, bai eskatzen diegu musika zuzenekoa izatea, eta guk horrela ere ematen dugu, ez? 60. urte horren ospatzeko dokumentalera egin duzue, ikus dezagun dokumental horretako zati bat, Itsasargia. Hasi ginen, ensaiaten hemen portikun, Elizako portikun. Hor ensaiaten genduen. Oin pentsaten dozu eta hori da ezinezkoa. Hemen atzean, atzekoko portikoan, ensaiatzen zuten. Primero ensayaban los chicos. Las chicas íbamos a la zona de atrás y mientras los chicos ensayaban, nosotras bailábamos atrás por nuestra cuenta. Hortxe ikusten dugu, ez da? Portikoan entsaiatzen zutela esate baterako gaur egun ezinezko litzatekeela hori pentsatzea. Hori da. Ez. Gaia orain Eliza itzita dago bai. Eta ez, baina lokala, urte batzu pasata lokala ere dantzataldeak lortu zuen, eta bai. Eta aurrera begira ze asmo dituzu, aipatu dituzu ekintza batzuk, eta aurrera begira ze amets zerregen? Helburu moduan ez daukagu ez, baina hori, esango genuke igual gure helburu batela, dantzatale aurrera jarraitzea, zedakigunez euskal dantzak geroz eta txikiago geratzen ari dira, orduan gure helburua da gure auzoan jarraitzea euskal dantzak, herrian, jendea gotea, etortzea, gozatzea, eta azken finean hori ez daukagu helburu zehatzik. Nahiko bada.
Esan duzu, ezta? Ekainaren 22an kale jira handi bat eta horrera deno gaudela gonbidatuta, ezta? Bai, horre, aprobetsatu gure urte hurrena dela, baina bai aldarrikapen egun bat bezala margozten dugu, ez? Azkenean, gaur egun ekintza hainbat ditugu, baina, bai nahi dugu aldarrikatu, horre gaudela, Euskal Dantzak ere bere indarra badaukagula, ez? Hor lanean gabiltzan guztion omenaldi txiki bat, ez? Eta horretara ez da gurea bakarrik izango, nahi dutenek parte hartu dezakete, horren inguruan ere guk sareetan ere matrakada emango dugu. Baina bai, asmoa da, dantzatale guztiei gonbidapena zabaltzea, eta bai.